Victoria Eugenia Antzokia erabat bete dute Asteleneko haur danborradan parte hartuko duten 43 ikastetxetako ia 4.700 neska-mutilen ordezkariek. Ekitaldia gero Axular dantza taldearen emanaldiarekin hasi da eta jarraian Gari Montxo eta Jose Lontxo pailazoek, Donostiako suhiltzaileek, Antiguako bertso eskolak, Eskaut Gia danborradak eta Euskal Herriko Unibertsitateko saskibaloi taldeko jokalariek hartu dute parte festan. Azkenak oholtzara igotzen haur danborradan parte hartuko duten 50 konpainietako ordezkariak izan dira. Tartean, The English Schooleko EASO ederra eta generala eta Aitor ikastolako danbor nagusia. Alkateak dominak eta makilak banatu dizkie Ogorizko 3 kargu nagusiei eta eskari bat egin die. Eta eskatu behar dizuet, oso ondo jotzeko, ze azken finean ondo gelditu behar dugu. Eurak argi dute astelenean zer egin behar duten. Balkoira igo eta 5.000 pertsonen aurrean zuzendu. Ordezkatu behar dut infantileko danborra da dena eta gero bakarrozan batean joan behar naiz. Udaletxean hitz egin behar dut eta zaldian joan behar naiz. 2014ko aurkezpen festa danbor nagusiak zuzendu duen Donostiako martxarekin amaitu da. Orain falta den bakarra, astelenean eguraldi ona egitea. Azpeitian ere danbor eta upelotsak entzuten dira egunotan. Festa egun handia da azpeitiarrentzat ere San Sebastian eguna. Helduak asteartetik ari dira jota zuen segutan. Aurrek berriz gaur arratsaldean egingo dituzte lehen danborradak ikastetxeetan. Guztira 2000 lagunek hartuko dute parte. Ia 1.300 helduen danborradan eta 600 aurrenean.